Pasaden ikasturtearen hasieratik, auzolan taldeko enpresek behin-behineko langileei ordaintzeko formula aldatzea erabaki zuten, hitzarmen aplikagarria alde batetara utzita. Erabaki hori auzolan taldeak hartu zuen enpresa batzordeei jakinarazi gabe. Enpresekin bildu ginen eta hartutako erabakiari buruzko atzera pausorik ez zuenez emango, lan ikuskaritzetan salaketak jarri genituen. Arabako lan ikuskaritzaren lehen ebazpena jaso dugu, Magirena hain zuzen ere. Ebazpen horrek adierazten du LAB sindikatuak hasieratik salatu duena, hau da, behin-behineko langilei ez zitzaiela behar bezala ordaintzen diskriminazioa sortuz langile finkoen eta behin-behineko langileen artean. Hori esan da, gaur hemen LABeko hiru herrialdeetako delegatuak bildu gara auzolan taldearen aurrean enpresari eskatzeko lan ikuskaritzaren ebazpena bete dezala eta langileei zor diena ordain diezaiela.